Eta eskerrik asko etortzeagatik, gelditu zeaten gatik ikasleak, badakit egun luzea da zeuentzat, Joserra, Manu, Olatz, Manol, dokumentazioaren banaketak, egiten duzuen aleginagatik eskerrik asko, eta jungo gera azten, 5. saria, IMH sariaren saio honeri. Nahi deguna gaur egin, bada, pizkat, rekonozitu, desempeño, edo joera hon bat izan duten ikasloi bati, ikusko duzu gero, eta baita ere, kursuaren ziar, joera edo ona, edo emaitza honak izan duten ikasleia. Ingo dut gero beste gauza bat ere, aurkeztu maitideak, nire eskubian Alberto Ortueta lehenengo, IMH-ren presidentea, patronatuaren presidentea, Josu Agoitiz ondoren lanbide heziketako zuzendaria, Miguel Ángel Mujika udaletxetik, alkate tenientea eta udaletxeko ordezkaria, eta baita ere, ezagutzen duzue Imanol Iturria, inizialiko arduraduna. Maila horreko aurkezpena eginda, behar bada importanteago da mailaren aurrean zaudetenok, ez? Eta hor bazagozte, praktiketara jungo zeatena, eta horren dio, nire maikidekin egon komentatzen, aurten 124 zeate, eta hori da gure balio handi bat enpresetan jartzen duguna. Zuek, enpresetara jungo zeaten ikasleak, azpimarkatu aurten 8 atzerrian ingo dutela praktikak, badezue ikaskideak badezue Finlandian, Portugal eta Italian, eta Austrian. Baita ere, guren artean dugu irakasleak, hainbeste irakasle, eta baita ere enpresak. Hori interesante da, importante da, zeren azken finean, ekitaldi hau finanziatuta dago enpresagatik. Eta, zauzte dago, Etxetar, Danobat, Ona ere bai, Goratu, Ansola, Zubiola, Mafre, esker berezia zegoei, eta baita ere komunikabidei ere bai. Komunikabide badaude horrean, gurekin, beraiei eskerrak etorri direlako. Eskertu indezuen lanagatik gurekin, ikasleia oiak izango zeatena. Eskertu ere irakasleak eta eskertu babesa eman diguten aipatutako enpresa. Eta gero ere triptiko batetan jaso dugu beste aurten 40 enpresa. Aipatu ditut, laguntzaile direnak, baina badaoz aportazio txikiagoz, beste 40 enpresa. Babesle nartian ere anaia badago, errepikatzen ditut, Korrea anaia, Danobat, Etxetar, Ansola JL French, Mafre, Ona eta Zubiola. Zertarako sortu genuen IMH sariak bitintzela da, eta ja ni kungo naiz bukatzen, ikusi genuen patronatuan, enpresa problema bat, eta ikusten dugu nabarmenago dagoela, kontratazio problema bat zuela. Eta hor ikusi genuen nola balorean jarri egiten ari geana. Eta horrela konbizitu genuen enpresari, merezi zuela olako ekintza egin. Enpresak ere ikusi dute, zuek balore izugarria dezuela. Hor kokatu da 5. sari hau. Gainera izan dugu, eta ikusiko dezue, enpresa beharrak gero eta handiago dutela. Hor badagoz fenomeno batzuk, gertatzen ari diela, horien artean jubilazioak, gaztea gutxiago zidatela, orduan izango dezue nahiko aukera, FCT hori bukatzean. Orduan, bain dugu hausnarketa bat ere bai IMH-en, gonbidatu genuen horretarako lanbide heziketa, lansaila, industria eta hainbeste enpresa, eta horrela bideratu izan dugu beste ekintza batzuk ere bai. Esate baterako, kontratazio konpromisoa duen ikastaroak, eta egitako gauten dugu 5 bat edo, baita ere beste formulak, zuei ezaizue tokatuko, beste formulak ikasi eta lan egiteko batera zikloak egiten diren bitartean, hori nik interesante eta berri esango da irailaren aurretik, eta beste elementu batzuk ere. Immigrazioakin ere nola kudeatu edo
hori nola gestionatu. Lehen, aipamen bat ere egiten nizuen, alde hau hasi baino lehenago, personari beste elementu da, ze garrantzia ematen dugu estrategiatik ere bai, IMH enpresa zerbitzen du, baina personak ere zerbitzen ditu, zeuek zerbitzen ditugu. Gogoratu hor, Olatze egiten zizuen aurkezpena, desarrollo profesional, karrera profesionalen horien aurretik, base baliabideak izango dezue, eta hori ere nahi dugu IMH-eko sariakin azpimarkatu. Beste elemento bat, eta konotazio berezi bat izango du internazionalizazioa. Makina erreminta sektorea oso esportazioa dela munduan dago, hainbeste enpresa euskalduna gero eta gehiago deslokalizazioa eten ari dira implantazioak bai Txekian, bai Romanian, bai Polonian, bai Txinan, eta hori ere nahi denun hor mugitu. Eta ikusiko dezuenez, gaur ikasle hori aipatua, konotazio hori ditu. Eta, bueno, ja bukatzen, irakurriko dizuet, atzo jaso nuen correo bat, os voy a leer bien en castellano, os leo un correo que mandaba un compañero sobre el problema que tenía un alumno. Es un alumno que hizo el ciclo hace 3-4 años, ahora sale en la ingeniería, pero que también, viendo el tema internacional, es interesante. Entonces, tenía un problema con una asignatura. Entonces, le venía a decir al profesor los problemas que tenía. Entonces, su problema era el siguiente. La cuestión es que Corta Sociedad Anónima, dado que Sumaian dagoen enpresa bat, va a abrir una planta productiva de husillos a bolas en la India. Y me han ofrecido ser el responsable de la misma. Siendo una oportunidad inmejorable, como es normal, he aceptado. El proyecto y mi labor en sí serían de 5 años, los cuales tendría que permanecer en la India. Entonces, la previsión de que tenga que estar, pues en ese momento, contactando con clientes, dice la cuestión, es que para hacer toma de contacto, conocer clientes, proveedores, plantillas, empezaré con los viajes a la India en abril. Entonces, ¿cuál es su problema? Pues que tiene una recuperación de álgebra y tal. ¿Qué pasa con esto? Zer nahi eta dira honekin? Gero eta gehiago makina erramentan egongo dira olako lanpostuak. Esportazioakin zer ikusi dutela, beste lokalizazioekin harremana dutena, inguru honetan nahi genuen aurten mobitu. Eta, bueno, horretarako karta honetan ikusten dira elementu batzuk, ez, jarrera. Gogotxu hartzen du proiektu hori, proiektu personal bat ikusi dago urtetara, enpresekin lotuta, eta gero gogoak eta adierazten du, ez. Igual adibide hona da, eta ni horretik bai benetan bukatzen dut, eta Alberto Tueta gure IMH-ko presidenteari pasatzen diotitza. Egun hau guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur, egun eder bat da denontzat. Gure sektoreak eta baita gizartea dituen gogoraberak alde batera utzita, IMH-en gertatzen dituen ikasle aparteko guztien artean, bi oso berezi, onenen artean onenak saritu nahi ditugu. Bestalde, gure ikasle hori guztien artean ere, badakigu profesional asko eta ona dagoela. Baina bakarrik batzuek IMH-ren izena oso urrutira eramaten duten, eta baita ere hori eskertzeko eta ospatzeko hemen gaude. Makina herramienta sektoreentzat eta esango nuke beste industria sektoreentzat ere IMH-ren kontribuzioa ezinbestekoa da. Bai ikasle preparatu asko kaleratzen dituelako eta bai ikasle horien karrera profesional osoan ikasten jarraitzeko aukera ematen dielako. Lan horren emaitzen adibide bat gure aurrean gaur daukagu. Ziur nago, bi ikasle sarituak ikasle horiaren adibideari jarraituz, Elgoibarko Makina Herramienta Institutua leku ezin hobean jarriko dezuela etorkizunean. Jarrai ezazuelanean, orain arte bezala.
Zorionak hori, IMH irakasle eta bereziki gaurko sarituei. Buenos días a todos. Gracias por asistir a este acto, que, como decía, es agradable reunirse, como en esta ocasión, para premiar a alumnos destacados en ciclos formativos y a un exalumno que lleva una brillante trayectoria profesional en este momento en el mundo de la internacionalización, que ha sido destacado por el IMH este año. Yo creo que es un acierto también, al igual que en años anteriores lo fueron la innovación y el emprendizaje. En un reciente artículo sobre pymes e internacionalización que tuve ocasión de escribir hace poco tiempo, decía que la exportación como primer paso de la internacionalización, y contra lo que algunos creen, es difícil, es muy difícil. Y mucho más cuando se trata de una pequeña empresa, o más todavía de un fabricante de un bien de equipo, que la exportación de ese producto requiere posiblemente una puesta en marcha y una atención postventa a lo largo de su ciclo de vida. Exportar e internacionalizarse requiere una mentalidad, requiere una organización, requiere una preparación del personal, idiomas, etc., conocimiento de los mercados y de la idiosincrasia de los clientes, etc. En definitiva, requiere una cultura de la exportación, un saber hacer dentro de ese tema de la exportación e internacionalización. Pero también decía que la exportación y la internacionalización para las pymes era posible e incluso muy deseable, muy recomendable. La internacionalización proporciona un contraste continuo con los competidores, pero al mismo tiempo una base amplia y diversificada de clientes. Este contraste continuo con la competencia indudablemente trae innovaciones o posibilidades de innovación a las propias empresas que luego son aplicadas al producto. Aquí en nuestra zona tenemos muchísimos ejemplos de pymes internacionalizadas, incluso algunas con implantaciones en el exterior, como estamos viendo en la empresa del alumno que hoy premiamos. Vosotros, alumnos bien formados en el IMH, sois la mejor contribución que se puede hacer a la empresa y en la que en poco tiempo vais a estar llamados posiblemente a desempeñar, unos más, otros quizá algo menos, pero puestos de responsabilidad. Sabéis que el IMH siempre estará detrás vuestro para tratar de ayudaros a lo largo de vuestra vida profesional. Y estoy seguro que vosotros, en justa correspondencia, dejaréis siempre muy alto el pabellón del IMH. Solo unas breves anotaciones a la coyuntura o al momento empresarial. De una reciente encuesta realizada por las cámaras de comercio europeas, con la participación de 78.000 empresas de 23 países y que representaban a un conjunto de 133 regiones, tipo Euskadi, se destaca que, a pesar de todos los problemas a nivel europeo, falta de una Constitución europea, nuevos miembros, desequilibrios entre ellos, precios y escasez de materias primas, etc., la confianza empresarial para el 2007 ha aumentado y es francamente positiva. Es de destacar los datos de Euskadi, donde han colaborado 1.194 empresas con 70.559 personas. Pues bien, Euskadi se sitúa en los primeros puestos de las 133 regiones analizadas en cuanto a expectativas de cifras de ventas, exportación, creación de empleo, inversión y otras variables. La comparación es con regiones de la importancia de Estocolmo, Helsinki, Bayer, Baden-Württemberg, Lazio, Piamonte, etc. O sea que es una comparación absolutamente válida. Así pues, parece que podemos esperar un año 2007 bueno
y con muchas posibilidades de empleo, que es lo que más puede interesar a los alumnos en este momento. Eskerrik asko, eta zorionak berriro denoi. Eskerrik asko, Alberto. Orain, Josu Agoitiz, Lanbide Heziketako zuzendaria hartuko ditu. Egunon, eskerrik asko guztioi, minutagatik, justu esan da horrela baina, zematen nik ezagutze egiten duzun zer zankitxe goten da normali. Ikasleen zuzenduta bizkate mezua. Gaur ez dezarie ikasle horiek izaten. Ego italditxoa falta zaitzue, ezetea, baina hortik aurrera ikasle horiek izan dut eta Albertok izan duen modura, baina nuke medizioik garrantzia eman IMH hori izan duzuela. Asko pentsatu duzuek hortik aurrera zer ikasirik dituzuela. Zoritxarrez puntuetu duzari laster hori ez dela eta gaur ez ezari da nola bai hortik aurrera benetako ikasketak. Ikasketa horietan jakin iztabezan inekik, Rosanek ez du izan, Alberto bai ipatu du, IMH hemen izango duzuela. Ikasle hori izatea zeuen eskudago normendi baten, eta lan horretan, bakoitzari lan tokian dukien, lanean garatzen dinen arazoak bideratzeko, beti hongo da, usteok, eta ustera Josenak izango du gerbanari, atiak egite IMH-en. Neantezan horrez, ikasleologia azken baten titulu bat baino besterik ez dela. Eta ikasten da zalantzak eta lanbide profesionaltasun horretan aurrera egiteko beti hongo dela apoioa hemen. Hori alde batetik. Beste alde batetik, bosgarren sari hauek aipatzen dira pixka lotuta nazioarteko tasunarekin. Beti izan da, Euskal Herrian ez duela balio biderik, baliabide bakarra gizartearia direla. Gaur egun esan zakegu, zoritxarrez, zailburu horrek esatu den modura, ikasleak ez dire etorten 16 urterekin. Eta beraz eta gerote ikasle gitxeo darkaguz, Lanbide Heziketan ja hori nabarmentzen ari da, eta baliabide horiek izan duzenak orain arte neku ugari, baina urriak dira. Gero eta premia gehiago izanik, enpresak horretaz, bultaten ari dira, euren baliabideak nolabait hobeto tratatuz, formatuz, eta bat. Netzan horreaz, alde batetik ikukezuela bi erronka. Erronka bat izango da, modernizaten jun, geurkututa mantendu enpresen teknologia, eta beste alde batetik, kompetitibideak lotuta, Europa mailan gitxienez, Europa mailan mugitu beharko zarela lanpostuetan eta enpresetan. Euskal Herrian arazo bat daukagu, eta da enpresaren tamainoa. Alberto eta uste eta dozoko direla, enpresa oso txikia ditugula eta kompetentzia egiterakoan, kompetentzia eguniko, eta marrean ez esatean eguniko egunean, baliabide, giza baliabideetan dagoela. Enpresa txikiagoan, harik eta gehiago. Orduan, bakarrik, animoa eman, erronka hori aurre egiteko suerte guztia izan dezazuela, eta beste barik itzapasako tratamen akarte ordeari. Eskerrik asko guztiak. Imanol Iturriak, azalduko dizue pizkat nola ingo dugun sariekin. Imanol. Egunon, Iturriak, denoi. Hasiko bainake orain basari banaketaren ekitateak. Esan bezala, saria, bi motelako sariak izango dira, bata aurtengo ikasle aipagarria eta aipamen berezia. Horrekin esan nahi dugu, bi urtetan zehar esperiente honena saritu nahi dugula. Zaila da, oso zaila da, 124 personen artean esatea zein den honena, edo zein ez den honena. Guk hartu dugun irizpidea da, bataz besteko nota, bataz besteko emaitza. Agian, guztua da, agian ez, baina datugun modu
bakarra basateko, bueno, honi bat dugu saria, edo beste bat dugu saria. Eta bestalde, ikasle hoia. Ikasle hoia ere, horren hautaketan, zaila izan dugu. Badakigu ikasleak batzuk non gabiltzan, zeipik izan duten, beste batzuen abesto badugu, beste batzuena ez dugu enkarri. Eta, bueno, kasu honetan, Jagobaren izena agertu zen, ikusi genuen oso eredugarria izan zitekeela ekintza honetarako, eta horixe sarituko dugu bigarren zatia. Bueno, gure aurtengo bukatuta ikasleen artean, esan oso zaila izan dugula erabakitzea zein den onena, zein den bigarrena, edo zein izan den aipamen berezia. Ideia bat epitzeko, lehenengo 10 espediente honenen artean punto bat baina gutxiako aldea badago. Eta baita ere oso adierazgarria da eta oso azpimarragarria ere gure aldetik lehenengo 10 artean 3 eskaile bat zeudela. Hau da, gure ikaslean artean lehenengo 10 baina gutxiago izanez, lehenengo 10 artean 3 eskaile bat zeuden. Badaude. Eta baita ere oso adierazgarria da lehenengo 10 artean espezialitate guztietako ikasle badaudela. Hau da, ez dira fabrikazioko konenak, ez dira diseinuko konenak, lehenengo 10 artean hortxe daude lanetatik. Bueno, gehiago luzatu gabe, hasiko bainake ikasle aipagarria. Ikasle aipagarriari saria emango dio udaletxeak, eta kasu honetan, saritua izango da Gaizka Egurbide Lekuben. Bueno, bestalde sarietan ere, fabrikazioko ikasle honena ere saritzen dugunez, kasu honetan, persona berdina denez, ez dizkigu bi sari emango Gaizkari, ez da? Bueno, kasu honetan, aipamen berezia, egingo genuke, Jon Izagirre Azkoaga mantenimenduko ikasleari. Saria eman dutenak, daukatela urtebetez gastatzeko 1.500 euroko fondo bat, ikasketakin zerikusia duten ekintzekin lotuta. Prestakuntza dela, ordenagailuak dela, bakoitzak erabakitzen du, zertan gasten horrean.
internazionalagatik momentu honetan ez dago hemen, Txinan dago. Eta saria bere gurasoak jasoko dute, eta Eusko Jaurlaritzaren eskutik izango dute saria. Lehenengo ikusiko dugu, berak egin duen bideo bat, hitz batzuk zuen aurrean eskaintzeko, eta gero konexio egingo dugu, jago bantxe dago, galderak, aipamenak, komentarioak edo zer zaiteko. Bueno, señora. Caixo de y ahora lo puesto otra vez, hoy también lo de YouTube y la levantarlas. Por eso la postura de diseño social para ayudar a que caiga. Está aquí y está la potencia de práctica agrícola. Y cabe a la carga de la toca la diferencia que de YouTube, ¿verdad? Esa duda, el que ha utilizado de mí, es la vez de la otra. Bertan, kalitatea seria lanean hasi nintzen, eta praktika akademikoa gero, bigarren kontratua egin zidan kalitatea seria lan egiteko. Ez nuen kalitatea seria denbora askorik egin, zeren eta gurean etxeberriak gure botenikoko munduak. Gure botenikoa pasatu ninduen, baina beste negozio bere, gure grupeko negozioak. Gure grupe, gimnasia garaioan egiten ditu Shanghai, China. Eta mundu osoan zatzen. Urtetan gure botenikoan lan eta gero, Txinara datuzeko aurkera zuz. Leheneko, Txina zegoen erroraldeari teknikoako konzeptuak jartzeko, eta gauzak ondo joanez gero, bera mazikatzeko alguna dut horretak bezala. Gauzak ondo joan dira, eta haren minupe dara batzak eta alguna dut horretak bezala, minupe Txina. Txapa gozatu eta gero, autonomia horretak etortu izan dira. Mundua, geroz eta globalizatu ahoa dago. Honek esan nahi gure herriak, Euskal Herriak. Munduko dozen azarretik, etorreako produktuen aurka lehiatu dagura. Batzuetan, Euskal Herri batatik lehiatu dezakegu. Baina beste batzuetan, geure kasuan munduan, kanpo latean lehiatu nahi nahi. Sariak banatu ditugu, gurasoak jaso dute zure saria, ikusi duzu, ezta? Bueno, hitz batzuk esan nahi bali dituzu, hori da jogoa. Esan nahi mutena da, mundua aukera ez dut dagoela, nik horren dela 5 urte, ikasketak amaitu nituenean,
nik ez segura dut espero, hori bain, zuekin berretan aztea txikatik, ez? Eta ezagutza izatea, ez? Animo eta animo eta horrekin eta lanko horrekin zer hori da gure klaba, ez? Gauza kondo hori. Eskerrik asko daiagoa. Eskerrik asko zuri. Gurasoekin, zerbait itzile duzu? Ez, berekin egoteko gutxe izango daukera. Ikidearen itxiera bideratzeko, gure etxetekin benazen mozta. Miguel Ángel, itzein baina hori nago, ni bai eskertu Miguel Ángeli, udaletxetik etorrita, hau izango da, Miguel Ángel gurekin egonetan azken aldi bat edo, askotan egon izan da gurekin eta egin mehatzen izanean bai eskerrak egin izan duzun detalle guztikin. Eskerrik asko. Egunon, Jose Aneganea, Josu Aboitiz, Alberto Ortueta. Egunon, gaurko IMH sarien ekitaldera inguratu zareten guztioi. Ikasle, irakasle eta erakunde eta enpresa mundutik. Udalaren izenean, horionak adierazi nahi dizkizuet, gaur sarituak izan zareten ikasle eta ikasle horiari. Aurtengo ikasle hori aipagarri, Iagoa Geron Eskorta, IMH-an ikasketak bukatu ondoren, lanean jarraitu eta aldi berean ikasketa osagarriak egin zenituen zure ibilbide profesionala garatzeko. Zure pertseberantziak eta ardurak, azkenik enpresako proiektu berria burutzeko aukera eskaini dizu eta gainera Txinan. Erronka berriak irekitzen ari diren gunean. Nire adorea eman dizut beraz eta biziki animatu. Gure industrian aurrepausoak egiten jarrai dezatzen. Aurten ikasketak bukatu eta saria jaso duzuen ikasleei ere zorion beroa. 2 urteetan IMH-en ikasitakoa barneratu duzue eta ahalegin handiz. Hemen duzue emaitza bikaina. Orain enpresetan egingo dituzuen praktikekin profila osatzea lortuko duzue. Eta agian urte batzuk barru zuetako norbait ikasle hori aipagarri izatera iritsiko da. Azkenik, Elgoibarko IMH, enpresa babezude eta kolaboratzaileen laguntzarekin martxan jarritako ekitaldi hau ere txalotu nahi du. Orain ikasle kualifikatu eta ondoren langile direnak gure herriaren aberastasuna dira. Pertsona prestatuetan oinarritu behar da gure industria. Indartsua eta mundu mailan jasangarria izaten jarraitu nahi badu. Motibagarriak dira honelako errekonozimenduak egitea. Gure gazte kualifikatu eta ondoren langile profesionalak izango zareten hoi eta dagoeneko bazareten hoi. Eskerrik asko. Kanpoan esango dugu lunch bat, dara